Epa laguno con getor lasto txapele kanalera eta hemen dakarkizuet Overwatch partidatxo bat berriro kasunetan partida azkar bat eta gero erabiliko dugu gero irekiko dugu kutsa pare bat eta ez dut uste bideo oso luze izango denik izan ere orain beste zerekin batzuk ere baditut eta ez daukaten beste denbora aurrera jarraitzeko. Baina bueno, zene dut Total Warhammer grabatzeko denbora gehiago behar dut Overwatch baino denak askoz ere geldoago doalako. Eta orduan, gauzak patxada sartu behar dira. Llegando a observatorio, Gibraltar. Joango gara Mercyrekin, vertigoles, Valkyria moduan. Eta ia zer moduz moldatzen garen partidazkar honetan. Bueno, orain esateko taldeak konpentsazio handiagoa daukate zen nahi dut lehen sartzen ziren partida batean eta egia zinen support bakarra talde guztia defendatzeko. Orain partida azkarretan ikusi duzuen moduan agertzen dira iraukera, tankeak direnak, soporteak direnak ez honetan, eta tankeak direnak eta aukeratzen duzunaren arabera denbora gehiago edo gutxiago beharko duzu partida batean sartzeko eta bakoitzetara modu ezberdin hiru modu ezberdineretako bi pertsona egongo dira beti, bi support, bi tanke eta bi min egiten dute pertsonaiak eta bueno eskerak Mercy bakarrik ere sendatzen doan garrantzitsua da eta esan nahi dudan moduan nire kanalean partiak irabazi zen galdu ikusiko dituzue bani aurpegiz nolako beti ez delako irabazten badaude jende batzuk erabiltzen dutela kanala bakarrik irabazten dutenean batzuk jokatzen dute zuzenekoak egia da partida batzuk irabazten dituztela edo gehienak baina gertatzen da ere batzutan partidak galtzen dira, eta ez da gertatzen. Beti ez da irabazten. Futbolan gertatzen da, bideojokoetan gertatzen da, eta bar. Ez den moduan hemen garrantzitsuena da disfrutatu ahal izatea. Oso lehiakorra eta bazara, orduan jokatzen dituzu garrantzitsuak direnak rangetetara zoaz eta punto belot. Hor, bakoitzak indezela nahi duena. Eta ere eskertu nahi dut, nire jarraitzaileak zareten guztioi. Esan dut izkasko kanal bat izateko uste dut kanal nahiko polita dela.
Eta punto egia da, badudela jokalari Overwatch, joko ezbernetan, Total War Warhammer, Overwatch, eta izan ditzakegun beste partida edo joko batzuetan. Baina, bueno, hori uste dut ez dela oso garrantzitsua ikuspuntu horretatik kontuan izan da. Eskerrak Mercy ere bakarrik sendatzeko abeliesia daukan. Baina, bueno. Aurrerago ere saiatuko naiz, beste joko batzuk ere ekartzen, adibidez Monheim eta horrelako jokoak, baina hori ja Steameko nola esango nuke Steameko berapenak datozenean. Gero beste batzuk jokatu ahal izan dit, baina ez grabatu. Ya, bueno. Bueno. A ver, saiatuko naiz, hitz egin dut lagun batekin, Twitchek ere erabiltzea eta zuzenekoak egitea. Ja, ikusten bat diazuen edo ez, hori ja beste gauzatxo bat da. Baina, bat diazuen, galdu dugu. Eta zeo segertatzen da? Ba, ez da segertatzen. Egin dugu, zen gara hoekien egiten, eta orain, lagunia emango diogu, puntuazio gehiago, horrela esperientzia gehiago lortuko dugulako. Eta, hemen. Eta, bueno, eta gauza gondo beta dituzu, eta ematen mazkizu puntuak, batzutan ere jendea ematen dizkizu elogioak direnak, eta hemen adibidez, honen gure taldeko, vale. Ia zenbat puntu lortu ditugun esperientziaz. Gero ia zatokatzen zaizkigun kutsa horietan. Hori, partida eskarretan gehienetan pertsonekin nahiko ondo eramaten da, batzutan badaude jende apur bat behatza zertu nahi dut dela beste pertsonen begian, baina, bueno. Gero, orain dela gutxi, sortze egun daude oraindik lortzeko Bastionen skin berri bat, berezia dela. Eta dira duploak izango litzateke Lego modukoak, baina askoz ere pieza handiagoak dituztenak, dituzte Bastenentzako. Eta ikusten duzuen moduan, nahiko polita da, kolore daigarri batzuekin jarrita. Eta orain irekiko dugu bi kutsatxo ia gertatzen zaigun. Lehenengo kutsa. A ver. Grafiti bat, aspektu bat. Reaper odoltsua. Kolore aldetik eta nahiko polita dela esan daiteke. Eta beste grafiti bat. Vale, irekiko dugu azkenengo kutsa. Grafiti bat, dibarena. Beste grafiti bat, kasu honetan Orisarena. Irabazten duzuneko pose bat. Eta beste beste
grafiti bat. Ba, bueno, lagunok. Hau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela eta hurrengoan gehiago.